apostu egiten dugu olako jendearen alde ez. Biologian graduatu zen, horrein dela 5 urte, eta tesia egin baino lehenago, domengo egin zuen master bat Barcelonako Universitatean, ekologia, gestio eta inguramenaren errestaurazioa. Eta gero bertatu zanean, eta tesia egiten ari da, zuzen ere, animalitu batekin. Animal txiki bat, Urrumea ibaiak gora ez Donostian, goigoian, ereinozutik gora ibiltzen da, eta borrokan, bizi nahi duela. Han aldaketa handia daude, eta berak aipatuko dugu, nago, santzare. Eskerrik asko Kepa, eta eskerrik asko UEUko kide guztiei, ni hona etortzea gonbidatzeagatik, eta niretzako oso berezia da hona etortzea, ze niretzako UEU bada referente bat, eta presio puntu bat ere badakat hemen neutatik, baina saiatuko naiz, atxaleko ordu eta behintzat lo ez dezazuen atua, eta ea lortzen dut. Nire izandiari jarri dian izan burua izan da, Pirinotako muturruzean, ikusgaitz izan arren, ikusgai ikergazten. Eta espero dut, aurkezpena bukatzerako ulertuko duzuela izan duaren zagatik. Lehenik eta behin, aipatu nahiko nuke nire esperientzia UEU. UEU baino lehen, harremanetan jarri nintzen, esperientzia izan duen Euskal Naturarekin, Euskal Natura sortu zen Euskal Herriko Unibertsitateko ikasle talde bati esker, eta esan beharra daukat lehenengo esperientzia Euskal Naturarekin izan zen. Eta gaur egun Euskal Natura eta UEU parte egin da edo elkarlanean badabiltza. UEU-rekin zuzenean 2012an izan duen lehenengo aldiz esperientzia, Piriniotan antolatu zen ikastaro batean, aste-osoko ikastaro batean, eta nik uste bertan ulertu nuela benetan zertzen dugu eta bertan erakarri dugula bere gana ez. Eta 2012an hasi zen, baina gero etorri ziren mendiko ikastaro gehiago, eta ikasgelako beste hainbat ikastaro azkenan ikastaro pila bat egin izan ditut, eta urtero saiatzen naiz ikastaroren bat egiten. Iruditzen zaidalako, bai pertsona bezala eta bai profesional bezala asko ematen dira daugu. Eta jarraitzen du, ez? Gero etorri ziren naturzientzien topaketak. Hasiera batean parte hartzera animatu nintzen. Hurrengo urte batean, antolatzen laguntzera ere osartu nintzen. Eta azkenekoan, zortea izan duen hitzaldi bat ere emateko, ez da. Azkenean, guzti horretatik pasa izanak ere, oso aberasgarria izan da niretzat. Eta, azken esperientzia edorrela, gaur honera ekarri dagoena, izan da, ikergazten izan dudana, ez da. Kepak esan duen bezala, ohore bat daukat, bisari eman dizkiatela, eta hori ere asko eskertzen diet, azkenean nik egiten dudan dana eta nik egiten ditudan ikerketak, gizarteratzen asko lagundu dutelako bisari horiek. Esan, gradua ikasten ari nintzenean egin nuela lehenengo harremana UEUrekin, masterra egin nuen bitartean ere mantendu nuen harremana ikastaroak egiten eta gaur egun tesia bukatzen ari naiz, eta esan tesian zehar ere garrantzi oso importante izan duela bereziki ikergazteri esker. Eta, ikergazteren aitzakiatik hemen nagoenez, erabaki dut ikergazten aurkeztu dituen lanak pixka bat zoi aurkeztea. Eta, ezer baino lehen, hasi nahiko nuke esanez, Euskal Herrian badaudela galtzeko arriskuan edo dauden espezie ezberdinak. Termometro batean bezala badaude arriskugarritasun altuagoa duten espezieak eta arriskugarritasun gutxiago dutenak. Eta arriskugarritasun handiena dutenak izango lirateke galtzeko arriskuan dauden ugaztunetan zentratu naiz, ugaztun espezieak. Eta galtzeko arriskuan dauden horien artean legoke Pirinotako muturruzean, nik ikertzen duan animaletxoa. Berarekin batera daude, Europako bisoia, igaraba eta zenbait xaguxara espezia. Horri buruz deia jakinea bezala, xara eratzen.
ni Muturruzean zentratuko naiz. Lehenik eta behin, Muturruzea Satorraren familiko ugaztun txiki bada. Esan daiteke, erreketan bizitzera moldatu den sator bat dela, duela 24 milioi urte edo moldatu zena errekan bazkatzera eta errekan bizitzera, uretan, urpean bizitzera, eta historian zehar espezie ezberdinak egon diren arren, gaur egun desmanen edo familian mantentzen dira soilik 2 espezie. Bat bada hemen duguna, da Pirinioetako Muturruzea, argazki handian ikusten dena, eta beste da desmana motxata edo Errusiako desmana. Desman edo Muturruze hau handiagoa da, orojalea da, geldoak ditu guztoko eta ikusiko duzuen bezala oso desberdina da bere bizimodua edo Muturruzearekiko. Esan behar dut, Pirinioetako Muturruzea Iberiaren denisuna dela, Pirinioetan eta Iberiar penintsularen iparraldean soilik agertzen den ugaztun espezie bat dela, eta azken urteetan atzerakada nabarmena pairatu duela. Hor ikusten duzu estima 80ko hamarkadan banaketa garaiaz, eta gorriz azken urte hauetan estimatzen dena. Atzerakada nabarmen honek eragin du zerrenda gorri ezberdinetan baganeratzea, eta kudeaketa eta konservazio plana behar izatea. Muturruzearen ekologiari dagokionean esan mendiko erreka garbietan edo bizi dela, itsasmailatik 2000 metroko altuera arte edo agertu litekeela, baina errekaren egoera ekologikoaren baitakoa dela bere banaketa. Orokorrean esan jarduera gautarra duela, gau ez da aktibo, nahiz eta egunean zer ere aktibidade puntutxo bat izaten duen, eta gauetan ere tarteka ikusi izan dugu gauerdi aldera sartu doi dela bere babeslekuetara, eta gero nolabait bi aktibidade piko dituela gauen zer. Esan, erreketako orno gabez, hau da intsektuen largez bazkatzen dela, erreketan bertan uretan egoten diren intsektuez, eta bera hauek bizi diren errekek ukibar dutena nolabait egitura aldetik pixkat konplexuak izan bat direla, ukibar dutela konplexutasun estruktural bat sustratu monta desberdinak, eta nolabait erreka natural. Normalean ikusi da 400 metro inguruko bizi eremuak dutela, errekako tramo batean 400 metroko tramoetan bizi dela banakoa. Eta babeslekoei dagokienean hor jarri dut arroketa zulo naturaletan egin dituzte errekamazterretan, baina esan behar da, inork inoiz ez duela ikusi Muturruzen babeslekurik, orduan ez dakigu ere benetan nolakoa dute. Aipatu gabe eduki utzi nahi, azken ikerketek erakutsi dutela 4 grado desberdin daudela Muturruzearenak, hau da, 4 espezie balira bezala kudeatu behar ditugula. Horrek orain ditan eta gehiago komplikatzen du kudeaketaren kontua. Ezaugarri morfologikoi dagokienean, esan du Satorraren familiakoa dela, baina argazkietan ikusten jutzaten bezala gorpuzkeran desberdina dauka. Satorra baditu garatuak aurreko hankak, garatuago zulaketarako, honek aldiz aurreko hankak txikia ditu eta atzeko hanka ditu oso indartsuak. Atzeko hankek badute horrelako ahatek duten mintz interdigital antzeko bat, eta horrekin lortzen du igeriketa hon bat. Horrez gain, badu guztan luze bat horrela lateralki zanpatua, horren nolabide lema jurtzi ingo lukena, eta aipagarriena eta nik uste begitara gehien deitzen duena behar bada bere muturra, ez da? Badulako elefanten tromparen antzeko mutur bat, oso kuriosoa. Ugalketari dagokienan, esan nahi duena da, hor ikusten dezuen banako hori nik erukela jakinko esaten emeadan, arradan, gazteadan, zarradan, oso zaila da, bereiztean
mutur luze baten sexua edo adina. Azken batean, hemen ikuste dituzuen argazkiak goikoa da, eme baten organo sexuala edo zea, eta bekoa da arbaten ikusten duzu oso antzekoa diala. Oso zaila da bereizten, nahiz eta ezaugarri batzuk badauden bereizten laguntzen dutena, baina ez da inerresa. Eta esan, uste dela, edo orain arteko idazkietan mintzatu horrela gorde da, emeek lau kume eukin ditzaketela, urtearen hasieran eukitzen dutela agaldia eta fumatze garaia, eta balitekela 3 kumaldi eukitzea eme bakoitzak. Baina guztionekin esaten dut balitekela zeren, esan dizudan bezala oso zaila da hauk ikustea eta benik ere oso gutxi dakigu bere egin dut. Eta esan normalean ez dutela 3 urte baino gehiago irauten, edo hori ustela. Nola dakigu muturluzea dauden, ez dauden, nola detektatu. Esan esfortza handia suposatzen dula. Alde batetikan, harrapaketak egin ditzakegu, baina harrapaketak egiteko behar ditugu baimenak eta behar ditugu tresna bereziak. Eta, azken batean, jartzen dira trampa batzuk errekan, eta egon behar da gau osoa trampak behatzen, eta azkenan muturluzeak ez hiltzeko. Baina, hauek ematen dizkiguten datuak fidagarriak dira, azkenan animalia harrapatu egiten dezulako, eta ematen dizkigute datua adinari buruz, sexuari buruz, eta beste metodoa ditzateke gorotza bilatzea. Baina gorotza bilatzea, merkea edo azkenean bazoaz, eta hor daude ez da, duzu gau ezun beharrik. Baina askotan ez da inerresa izaten gorotza bilatzea, ubidearen zogarien araberako izaten delako topatu edo ez topatzea. Eta, esan, orain dela urte batzuk arte, gorotzak muturluzearen atzutela identifikatzeko, beratu behar izaten zela gero lupan, beraien gileak topatzeko eta ziurtatzeko muturluzearen atzutela. Baina gaur egun, teknika molekularo, genetikaren bidez, asko zarrexagoa zen hori, nahiz eta ganestea izan. Muturluzeek beste espezieekin dituzten interakzioa dagokienean, esan badituztela harrapari desberdinak, nagusiki izango liatekenak Ameriketako bisoia eta igara bat, eta badituzte bestelako harrapari puntualak, etxeko katuak izan daitezkenak, edo zapelatzak, edo ez dakitu dudukiak, eta badituzte harrapari natural, eta invasibo ez zain natural batzuk. Baina nik uste ni gehien eta nire lankida gehien kezkatzen dituen espezia gizakia dela. Azkenean, muturluzea esan dut oso sentikorra dela, uraren kalidadearekiko eta errekaren osasunarekiko. Azken batean, erreken arroetan egiten ditugun jarduera guztien, zuzenki edo zeharki eragina duten muturluzean. Azken batean, adibidez, eragindako suteek, edo orain planteatzen ari diren fumigazioek, edo bertakoak duen espezien landaketek, eraginak dituzte erreketan, guzti hori zientifikoki frogatua dago, eta guzti hori kontuan eduki behar dela, muturluzea dagoen erreketan, azkenan inpaktu bat delako. Horrez gain, kanalizazioak ura azkenean kanal batean bideratzen dute, eta guzti horrek errekaren dinamika naturala mozten du. Bai hortzen narria dura, babeslekoa sontzitu ditzake. Izan daiteke, ongarri kimikoen erabilera, laborantzan, edo abeltzaintzatik heltzen diren hondakin organikoak, edo sutenengatik eta beste gauza desberdinengatik iristen diren material finak eta mokatzak, azkenan guzti honek ubidean eragina. Eta nola ez, urtegiek eta presek eta erreketan eragitzen ditugun oztopoek. Oztopo izateaz gain, hau da errekaren dinamika naturala mozteaz gain, errekatik ura erauzten dute, eta erauzten duten ur hori azkenan eta errekatik horren inpaktu bat dago.
emaria jaisten dutelako. Adibidez, argazki honetan ikusten da, hor goian da daraman ura, eta behian kanalak daraman urbeiago doa, desbiderapen kanaletik errepatik bertatik baino. Orduan, horrek eragiten dugu ere pixka bat, pentsarazi ez, ze puntuta baino emari ekologikoak, emari minimoak, errekan utzi bat ditugun emari minimoak, ze puntuta baino diren egokiak, ez diren egokiak, pixkat gogo eta ez, egin dugu. Eta nola ez espezien baditzailea dinamika naturalak aldatzen dituztelako, edo da bazka eskura bat eta esun dutelako, eta bat. Azkenean, aipatu dituan presio guzti hauek, eragiten dute nolabait edo bazka murriztea, edo populazioak euren artean zatiltzea, edo azkenean negatibok eragiten dute futuru zari da, ikusten kontuan hartu barreko kontuan direla. Eta hori pixka bat gure ikerketara etorriz. Ikergazten kontatu nintunak pixka bat zuei ere kontatuz. Esan, nagusiki bi erreketan egin dugula lan, biak Gipuzkoa eta Nafarroa iparraldean kokatuak, alde batetik Elama ibaian, Artikutzan kokatuak, Nafarroa iparraldean, esan, hau badela Euskal Herrian noberen kontserbatoriko ederreka edo beren kontserbatu eta konserbaturiko bat. Bai, azkenean 100 urteetan edo ez duelako ia gizagarru erarik izan bertan. Eta bertan zeuden oztopoak ere, pixkanaka eraizten direla. Eta bestaldetik dugu Leitzaran ibaia. Aurrekoa bezala, egoera ekologiko honean dagoen ibaia da, baina giza jardueraren eragilezko inpaktuak ere baditu. Alde batetik zentral hidroelektrikoa daudelako bertan, eta bestetik basoetatik egurra erauzten delako. Orduan, nolabait 3 lan aurkeztuko izkizu, 4 lan aurkeztuko izkizu. Eta alde batetik dago ekologia espazialaren ikerketa. Nola erabiltzen duen muturruzeak espazioa edo habitata. Bestaldetik kontatuko izuen ekologia trofikoaren inguruko pare bat ikerketa edo datu berdinekin egindako pare bat analisi. Azkenean bere dieta ezagutzeko eta zergatik hautesten dituen bazka eta bar. Eta azkenik, emari ekologikoen, aipatu izkizudan emari ekologikoen inguruko beste ikerketa bat. Ekologia espazialari dagokionean, ikusi nahi nuen nola hautesten zuen habitata muturruzea. Ez genekelako, ez genekien errekan zeitezun, zer erabiltzen zuen, zer retzun erabiltzen, orduan benetan ezagutu nahi nuen, ze konservatu bat genuen muturruzea konservatzeko ez da. Eta aldi berean ikusi nahi genuen zentral hidroelektrikoek zer impactu zeukaten hortan. Orduan gure hipotesiak ziren, nahiago zituela urlaster bat. Azkenean, bertan orrogabe bazka ugariagoa delako. Eta gainera ikusiko genituela aldeak ibaien artean, azken batean zentral hidroelektrikoengatik edo ibaiaren beraren ezaugarriengatik. Orduan horretarako, erabili genuen metodologia izan zen, lehenengo muturruzeak harrapatu genituen, lehenengo aipatu izkizuetan trampa horien bidez. Bideo hauek Teknopolisek badia, ikusi nahi baizke, oso erreportei polita entzuten zuela bideo dituzten. Hor begiratzen dugu ze adinetakoa den, ze sexutakoa den, arabera den, pixatu egiten dugu, guzti hau gaudez. Eta azkenean muturruzeak gauez jarraitu genituen, orduan egiten genien irrati gorgailu bat ipurdia, eskola baten bidez, eta gero jarraitzen genituen gauean zehar, ikusteko benetan nola erabiltzen zuten habitata. Esan, gutxi gora bera, 15 muturruz harrapatu eta jarraitu genitula Elaman, eta 16 Leitzara. Baina, hortarako habitata ere karakterizatu behar genuen, ikusi behar genuen zer zeukan eskuragarri muturruzeak, orduan egin genuen izan zen, habitatak bereizi genituen 3 habitatetan, alde batetik urlasterak, bestetik urbareak,
eta azkenik putzu bat. Eta guzti hauen inguruko ezaugarriak bildu genituen. Eta horrez gain, eraiki genuen, muturluze bakoitzaren bizi eremuan nolakoa litzateke bere habitata. Orduan mapa bat genuen, muturluze bakoitzarentzat. Emaitzei dagokienean esan, habitaten eskuragarritasuna desberdina izan zela bi ereketan, bataz beste. Elaman urlasterak eta urbareak egiteko eskuragarritasuna zuten, baina Leitzaranen urbareak ziren nagusi. Lortu genuen berren aktibidade puntu baino gehiago biltzea muturluze bakoitzarentzako, 5 minutuko puntuak dira horiek. Bizi eremuen luzeran, errekaren luzeran, muturluze bakoitzak eragitako errekaren luzeran ez egon alde nabarmenik muturluzen arte, ez egon alde esangarririk ibaien artean, baina azalerari zegokionean, orduan gure azkenean Leitzaran erreka handiagoa izanik, azalera gehiago zeukan orokorrean bizi eremuak, baina ibaiaren luzera berdina zen. Emaitzekin jarraituz, esan habitat hautespena, ze habitat erabiltzen zuten gehiago aztertu genuenez, ikusi genuela urlasterrekiko hautespen positibo bat zegoela, eskuragarri zutenarekiko proportzioan gehiago erabiltzen zituztela urlasterrak, denbora gehiago pasatzen zutela urlasterretan nabarmenki, eta negatiboki orokorrean urbareak eta putzuak. Nahiz eta Leitzaranen elaman muturluze batek jarduera pixka jarrara okizuen, eta nulu bat erazitzegu, baina orokorrean negatiboki hautatzen zituzten beste habitatak. Eta esan, hautespen hau sendoagoa edo handiagoa izan zela Leitzaranen elaman baino. Horrek zer iradokitzen digu, Leitzarango habitat kaskarrak oraindik ere kaskarrak ziren. Oraindik eta gehiago erabiltzen zituztela urlasterak. Guzti honekin ze ondorio ateratzen ditugu, alde batetik muturluzeak urlasterak nahi ditula. Eta muturluzeak babestu nahi badugu, urlasterak babestu behar ditugula. Baina ez dakiguna da zergatik hautespen dituen urlasterak. Orduan hori ere ikertu behar genuen. Ez genekien bazka eskuragarritasunaren zen, bertatzuen zituen elikagaien zen, edo bestelako arrazio batzuk zen. Eta esan dudan bezala, Leitzarango hautespen zorrotzagoak adierazten digu Leitzarango kontarragoa direla errekoak. Orain pixka bat, bigarren ikerketara edo salto eginez, muturluzen dieta ezagutzeko egin honen ikerketara aurkeztuko dizuet. Honekin ikusi nahi genuen ze horno nahiago zuten jan, eta ikusi nahi genuen ere, bazka eskuragarritasunak habitat hautespen hori azaltzen zigun handez. Gure hipotesiak ziren, bazka eskuragarritasunaren gati nahiago zituztela urlasterrak. Urlasterretan hornoaren kopurua handiagoa izango zelako, eta horregatik dieta kantza gehiago izango zuela urlasterretako eskuragarritasunarekiko, eta azkenik ibaien artean ere diferentziak ikusiko genituela dietarik zegokionean. Hemen erabilitako metodologia, goroz bilketak izan ziren. Azkenean genetikoki jakin genezakelako goroz bakoitzean ze horno gabe zauden, ze jantzuen muturluzeak, alegia. Baina kontua da, elaman ez da gain errexak gorotza biltzea, lehen esan dizuetu bidearen egituran araberakoa zela gorotzak erraz bildu edo ez biltzea. Orduan, aldako batean okurritu zitzegun muturluzeik jalekoa jartzea, bertantzak egiteko, eta horre behar dizigun goroz laginkia biltzen. Eta goroz lagin guzti hori genetikaren bidez analizatu eta ikusi genuen zertan duten. Eta bestaldetik, karakterizatu genuen hiru habitat horietako bakoitzan ze intsektu zeuden, ze bazka eskuragarritasun zekaten. Eta horretarako habitat bakoitzan, erreka bakoitzan, 10 lagin hartu genituen. Eta behin laginak bildutakoan, laborategian hornogabe guzti horiek identifikatu genituen, neurtu genituen, eta datua bildu genituen. Emaitzeratara etorri, esan hornogabeak
mutur luzeak talde taxonomiko askotako ornogabea jantzituela, orduan nolabait eta generalista duela esango nezakela. Eta ibaien artean aldeak esangarriak zirela, nahiz eta ikusten den patroi orokor bat mantentzen den, ezta? Familia dagokionean. Eskuragarritasunari dagokionean ere aldeak erreken arteko diferentziak esangarriak ziren, baina habitaten artean ez zegoen aldeik. Ez genuen lortu ikustea urlasteretan ornogabe gehiago zeudela, mutuetan eta urbaretan baino. Eta ornogaben hautespenari dagokionean, eskuragarri zutenarekiko proportzioan zenbat jantzuten ikertu genuenean, ikusi genuen urlasteretako eskuragarritasunarekin zuela bi eta kantzarrien, baino estadistikoki ezin genuen hori baieztatu. Eta hautespen zituzten ornogaben artean, bazen positiboki hautespen zituztenak, hau da eskuragarri zutenarekiko proportzioan gehiago jate zituztenak, eta negatiboki hautespen zituztenak eskuragarri zutenarekiko proportzioan gutxiago jate zituztenak edo jaten entzituztenak. Ikusi genuen, positiboki hautespen zituzten horien artean bazeudela harrien gainean bizi zirenak eta material organikoari lotua zeudenak, orbelari eta hostoei eta deskomposatzen ari diren material horien lotuak, eta negatiboki hautetsitakoen artean sustratu finen barnean bizi diren zeuden, harraparia direnak, nahiko handia direnak eta oskolo gogorra duten. Hautespen hau selektiboagoa zen elama errekan, kalidade hobeagoa daukan errekan, eta bereziki materia organikoari loturik ornogaben kasuan, eta oportunistagoa zen izan. Orduan, guztionekin zondorietara iritsi ginen. Alderdi, ursatorrak urlasteretan jaten pasatzen du denbora. Baina habitaten artean ez dago eskuragarritasunean alderik. Orduan ezin dugu esan urlasterrak bazkaregatik hautatzen dituenik. Orduan, azalpen mekanikoago bat egon liteke horren atzean. Azkenean muturruzeak flotatu egiten du uretan. Orduan, flotagarritasun hori aurre egin eta ondoan dauden intsektuak janan izateko askotan urlasterretako korrontearen indarra aprobetxatzen da ondora itxasteko. Liteke horregotea arrazoia, baina ez denekin. Orduan, pentsatu genuen traitak edo ornogaben ezaugarriak aztertzea. Nolakoa dira jaten dituen ornogabeak? Nolakoa dira eskuragarri dituen ornogabeak habitat bakoitzean? Orduan horrek entzuten bigarren analisia. Kasu honetan helburua berdina zen, dieta hautespen aztertzea, baina kasu honetan harraparien traitak egin. Eta espero genuen ere, ikusi nahi genuen ere, habitat hautespena azaltzerik ote genuen traitak egin. Gure hipotesiak zeintzuk ziren? Bazka eskuragarritasunagatik nahiago zituztela urlasterra. Bertako ornogabe zituzten ezaugarriak. Espero genuen, bi ibaietan dieta antzekoa baitatzea, azken batean ezaugarri berdinak bilatzen dituztelako, nahiz eta talde taxonomiko desberdinetakoak izan, ezaugarriak hautatzen dituelako muturruzeak. Espero genuen urlasterretan izatea nahiago dituen traitoiek edo ezaugarri horiek ugariagoak. Eta uste genuen nahiago zituela harrapari handiak, bigunak, eta nolabait agerian daudenak, ez sustratu barruan sartuta ezkutatuta, ez da. Kasu honetan, erabilitako metodologia lehen aipatu duan berdina da, orduan ez naiz sartuko horretan, baina bai aipatu, bederatzi trait edo bederatzi ezaugarri erabili genitula. Eta trait edo ezaugarri horien bakoitzan kategoria desberdinak zeudela. Horren araberak sentatu genituen ornogabeak. Emaitzei dagokienean, bi ibaietan oso antzeko izan zen dieta, ez genuen alde esangarririk bilatu, orduan esan dezakegu jandutena, bi ibaietan, ezaugarri dagokienean oso antzekoa zen. Nahiz eta eskuragarritasunean aldeak egon bi ibaien artean. Eta kasu honetan gainera lortu genuen habitaten artean aldeak topatzen. Lortu genuen esatea urlasterrak desberdinak dira puntzuekiko eta urbarekiko. Orduan horrek emango liguke aukera esateko horregatik hautatzen dituztela aurkeztu. Ikusiko dugu horrela den duz, baina behintzat aukera ematen dugu. Kasu honetan, harrapapin hautespenari dagokionean,
bi erreketan gutxi gorabehera ezaugarri antzekoak hautetsi zituzten, kategoria antzekoak hautetsi zituzten positibokin eta negatibokin, nahiz eta alde txiki batzuk ikusten ditugun. Eta positiboki hautatzen zituztenak, eskuragarri zutenarekiko proportzioan gehiago jate zituzten, ornogabe zituzten ezaugarriak hau ziren. Ura biadura azkarra gustoko zuten ornogabeak, bai hori da, blokeetan, harri handietan agertzen zirenak, agerian zeudenak, ondora nolabait itxatxita edo agertzen zirenak, multzokatuta, mugikortasun altua zutenak, malguak, biziak, 2 eta 8 milimetro artekoak, eta igerilariak edo materia organikoari lotua, lehen aipatu dudan bezala. Esan, berde ilunagoz adierazi dituan horiek, urlasterretako eskuragarritasunean ugarien ziren. Oda, beste habitatetan baino ugariagoak ziren. Baina kontua da, behiratzen hasten bagera berde ilunez dauden horiek, lau hauek urlasterren ezaugarri tipikoa direla. Orduan, ezin dugu esan urlasterrak ornogabe horiengatik hautatzen ditugu. Bai, orduan, guk indikatzen dugun ondorioa da, bai, habitaten artean aldeak daude, baina iruditzen zaigu lehenengo urlasterra bera hautatzen duela. Eta gero beste ezaugarria. Bai, zeren, hautatzen zituen beste ezaugarri guzti horiek, berde argi zeudenak, ez ziren ugariagoak urlasterretan. Beste habitatetan ugariagoak ziren. Orduan, guk uste duguna da lehenengo urlasterra kontatzen dituela. Orduan, leheno ikatzen dizuen azalpen mekaniko horrek agian badu zer ikusia. Bestetik ikusi genuen, Wrighten araberako talde taxonomikoen araberako ezaugarritzeak egitea ez gain, garrantzia handia duela traitak, hau da, ornogaben ezaugarriak erabiltzea. Azken batean talde taxonomiko, bai, esaten digute asko, baina azkenean muturruzak ez daki, nik epataten nahi nahi, ez nien ezaten pertsona bat betarra duguna. Bai, azkenean ez dute talde taxonomikoetan. Ez zaitu jango, bestetik ikusi genuen, urlasterrak benetan garrantzitsua direla. Orain arte ikusi dugun guztiak erakutsi dugun bezala. Eta azkenik guzti honek, nolabait, eramaten gaitu pentsatzera, urlasterrengan zer eragin daukaten emari aldaketek, ez? Eta ikusi dugu, leitzaranen badagoela zentral hidroelektrikoen jardueraren eraginezko impactua, ez da? Orduan, iruditzen zaigu ikusi beharko litzatekeela nola eragiten duten emari aldaketa horiek urlasterren eskuragarritasunean. Ikusteko nola babesten zekagun muturrutzea. Orduan, hor dator azkeneko ikerketan, laugarren ikerketan esaten dizuen, emari ekologikoena. Zer benetan, hori ikusten duzu Leitzaran errekako tramo bat, hau da, desbiderate kanala, eta ikusi duzu errekan zenbat urtzikoan. Ez dakit zenbat urtuan leku bakoitzean, baina ikusten duzu kanaleak urpila dagoela. Bai, orduan, benetan emaria gutxitzen du zentral hidroelektrikoen jarduera. Eta bestera alde honetan ere ikusten duzu, lau eguneko aldean, argazkia dago atera eta leku berdinean, nola murriztu daiteken errekaren dimensioa. Bai, benetan eraginak dituela, eta muturruzarentzako hori iruditzen zaigu benetan garrantzitsua dela. Orduan zer behin genuen? Bartu genuen Leitzaran ibaiko 500 metroko ibaitarte bat, eta esan genuen, ingo duguna da karakterizatzen. Ikusiko dugu, aipatu izkizudan 3 habitatoien eskuragarritasuna, azaleratan, nola datatzen diren emariaren arabera, ibaietaraman urkopuruaren arabera. Orduan junginen mendira, puntu berdinera, 3 egun desberdinetan. Eta egin mapa bat, habitat eskuragarritasunen mapa bat. Eta ikusten duzu grafikoan, grafikoan, emari auditu ala, urlasterren azaleraren eskuragarritasuna auditu egiten zen. Hau da, geroz eta gehiago eraman errekak, urlaster gehiago zondela. Orduan, egin genuna izan zen, jarri genuen gure emari ekologiko hipotetiko bat, ostura puntu horretan ez, pixkat kurba justen hasten den puntu horretan. Eta hartu genituen,
Andoaingo Foroko 21 urtetako datua, emariaren datua. Eta estrapolatu genituen gure arroaren tamaina jakinda, posible genuen jakin gutxi gara bera, zenbat emari egongo zen egun guzti horietan guk ikertutako puntua. Eta ikusi genuen izan zen, zentrali hidroelektrikoa martxan ez balego, ur guztia relatibaz jungo balitz egun guzti horietan, gure emari ekologiko hipotetiko hori egunen 48an gaindituko litzatekeela. Hau da, gure emari ekologikoa hipotetiko hori baino egun guztien erdia baino gehiagoan handiagoa izango zela emaria. Bai, ulertzen da? Bai, bale. Eta ordu nire genuen izan zen, ikusi, zentrala martxan egongo balitz egunero, bere baimen maximora, hau da, desbideratuz 3.000 litro segunduko ur desbideratuz, ikusi genuen egunen kopurua, emari ekologikoa gainditzen zuen egunen kopurua 15%ra etxizela. Hau da, emari ekologikoa egunen bikoitzean izango zela gure emari ekologiko hipotetiko hori baino txikiagoa. Osea, bikoiztu egiten zen egun kopurua. Bai, ulertzen duzu hori pixka bat? Osea, azkenean, barbaridadea da. Osea, erdira gesten da, bikoiztu izan da egunen kopurua, bai. Orduan, hori ikusita ze ondoria atatzen dugun guzti hortatikan, nolabait badagoela pixkat ikerketa egiteko emari ekologikoak ursaltorraren beharrezanen arabera erregulatzeko, urrasterren eskuragarritasun hori bermatzeko dutuluzaena, kontserbatu nahi badago, noski, hori da garrantzitsuena. Eta hor bukatzen da, azkenan, nik uste etorkizunera begira jarraitu beharreko ikerketa bat dela. Eta amaitzen juteko, esan oraindik ezakitasun asko daudela mundu luzeari buruz, esan dizudan bezala, gauza asko daude oraindik ezakizkiguna mundu luzeari buruz, eta benetan zorian egonda eta horrelako egoera kritikoan egonda oso importantea dela ikertzen jarraitzea eta ezagun mundua sortzen jarraitzea. Eta azpimarratu nahiko nuke egiten diren kudeaketan guztiak eta restaurazioan guztiak. Adibidez horren artikutzan urterik gustu dute, gustutzen ari dira, pixkanaka bai, eta guzti hori muturuzaren kolektibidadean laguntzen du. Horrez gain, urterik bila batera itxi dira, bai erraman eta bai artikutzan eta bai leitzarranen. Eta aipatu nahiko nuke, guzti horretan erakunde desberdinek daukaten garrantzia ez da. Zer garrantzitsua den, elkarlana sortzea eta guztien artean bide egokian hartzea. Eta guzti honekin esan nuen, hemen jarri beteko argazki bat, Amaia Lelojan berekin, bazkenean bertsolariek plaza behar dute beraien gogoetak plazaratzeko, eta plaza behar dute ere formatzen jarraitzeko eta ikasten jarraitzeko ez da, eta esan nahi nuen, niri ueuk plaza hori eskaini didala, asko ikasten dudalako urte askotan zehar eskaini izkian ikastaro guztiekin eta plaza izan dela ere bai, eman dialako aukera, egiten dugun lan hori gizarteratzeko, eman dialako aukera, egiten dugun lan hori nolabait ikusgarriago egiteko, horregatik izen buruan esaten duen. Ikusgai izan arren, ikusgai ikargazten. Ikusgaitza da, gau ez bizi da, ezkutuko bizimodua erama, baina ikergazteri esker, gaur zuek ezagutu duzue, eta jende askok ezagutu du, eta jende askok ezagutuko du, ez da? Eta nire partetik nintzat eskerrik asko ueuko guztiei, antolatzaileei, eskerrik asko ikerketa hauek aurrera eramaten laguntzen duten instituzio guztiei, erakunde guztiei, eta eskerrik asko zuei.